Iruñeko udalak 1959 urtean Duguna dantza taldea sortu zuen folklore, kultura eta tradizioak sustatzeko helburuz. Geroztik musikaz eta dantzaz bete dituzte kaleak eta iruindarren maitasuna sentitu dute. Gaurko gonbidatuak 30 urte daramaza dantzan eta 22 zuzendari lanetan. Ibilbide oparo horretan 11 espartin igatu ditu. Dantzak ondo sentiarazten du. Gaur Duguna Iruñeko dantzariak taldeko zuzendari den Aritz Ibainezekin solastatuko gara. Kaixo Aritz, zer moduz? Arratsaldeon, ongita zuek. San Fermin aldapakoaren kaperaren aurrean gaude, Dugunarentzat leku oso berezia, zergatik? Bueno, hemen San Fermin txiki guztiz egiten dugu ezpata dantzaren parte bat. Hasten gara Arrotxapeko zubian, igotzen gara Santo Domingo karrikatik eta ona. Eta hemen ateratzen da San Fermin txikiren irudia eta dantzatzen diogu, gero prozesioa izaten da eta berriz dantzatzen dugu, Udal plazara goaz eta berriz etortzen gara ona. Beraz, toki berezia da guretako eta batzuetan ere gure ohiko entsaio gela itxia dagoenean, udan eta hola, ensaiatu izan dugu hemen ere, hor daukagu lokala hemen ondoan, beraz, gure etxeko baratza edo esan dezagun. Ezpata dantza soilik San Fermin txikietan dantzatzen duzue, zergatik? Azken urtetan sortu izan ditugun dantzek daukate testuinguru berezi bat, edo saiatu izan gara dantza bakoitzak izan dezala bere testuinguru berezia, bere jaia, eta pentsatu genuen ezpata dantzarako nola izan zen sortu izan ditugun dantzetako lehenengoa, San Fermin txikiak zirela aukera egoki bat, ez dira horren festa protokolarioak esan dezagun, ez dira horren zurrunak, auzo elkarteak antolatzen ditu, udalak kolaboratzen du zenbait momentutan. Eta beraz, holako esperimento bat egiteko lehen aldi hortarako aukera ona zela, eta beraz, hori da gure egune rituala, esan dezagun. Gero, ezpata dantza dantzatu izan dugu Iruñan beste aldi batzuetan, kanpoan ere bai, baina egun berezia hori da eta bestelako dantzek ere, sortu ditugun bestelako dantzek ere egun bereziak eta berezkoak dituzte eta ezpata dantzarena izaten da San Fermin txikietako igandea. 1959 urtean Iruñeko udalak Duguna dantza taldea sortu zuen, zein helbururekin? Gaur egun ez dugu horren garbi, baina 16. mendetik eta dokumentazioa dagoenetik, kasik 19. mendera arte, udaleko artxiboko hor liburuetan eta agertzen da nola dantzariak izan diren San Ferminetan, San Fermin txikietan, besta berriz eta bar, ez. Orduan, hori 19. mendean eten zen, gerra garaia zelako, modak aldatu zirelako eta bar. Eta, eten horrek iraun zuen 20. mendeko erdialdera arte. Orduan, udalak erabaki zuen, tradizio hori aintzat hartuta eta buruan izan da, Iruñeko festetarako eta zeremonial ofizialetarako dantza talde bat sortzea. Urte batzuk lehenxeago, 52an, sortu zituen udal txistulari eta gaitero bandak, eta dantzari talde bat ere nahi zuen propioa. Orduan, hori dantzaren praktika hori ofizialki bermatzeko Iruñeko festetan, eta horrek nolabaiteko jarraipena ematen zion tradizio luze horri, eta hain zuzen ere tradizio luze horri jarraitzeko, eta gero udala kalera ateratzen zenean pixka bat festa horiek eta ekitaldi horiek dotoretzeko. 75 urte igaro dira, nola aldatu da Duguna dantza taldea?
Bueno, guztiz, esanen nuke. Guztiz, alde batetik guztiz, beste batetik, deus ere ez. Azkenean taldearen funtzioa jarraitzen du berdina izaten. Taldea sortu zen Iruñean dantzatzeko, Iruñeko festetan dantzatzeko, Iruña ordezkatzeko bai hiri barnean, bai kanpora atera izan denean ere. Eta horrek berdin jarraitzen du, ez? Baina beste alde batetik, gizartea aldatu den bezala, aldatu da dantza taldea ere. Esanen nuke esate baterako hasieran, lehenengo urte horretan eta lehenengo urte horietan ekitaldi ofizialetan bakarrik parte hartzen zuten gizonezkoek. Gaur egun parte hartzen dute gizonezkoek, baina emakumezkoek ere eta gainera udal plazan dantzatzen dugunean esate baterako edo ezpata dantza egiten dugunean genero bereizketari gabe. Garai hartan taldeak bazuen testu ingurua, prozesioak eta bazuen jantzi bat, baina ez zuen dantza propiorik. Dantzatzen zuen Euskal Herriko toki ezberdinetetako dantzak, eta azken urte hauetako apostua izan da, Iruñak dantza talde edo udalak dantza talde propioa duen bezala jantzi bereizgarria duena, uste genuen interesgarria zela ere dantza propioak izan zitzala taldeak, Otsagabiko dantzariek Otsagabian dantza berezkoak dituzten bezala, ez? Alde batetik jarraitzen duela betiko funtzioa betetzen, baina bestetik garaiek eskatzen duten eguneratze horrekin. Esan bezala, 75. urte hurrena ospatzen ari zarete, nolakoa izaten ari da urtea? Intensoa alde batetik eta gero oso ederrare bai. Duela hilabete batzu, justu iaz, garaitsu honetan, ari ginen azken ukituak ematen guk diseinatutako programari, ospakizun programari. Eta gainera aldu zaizkigula urte betetzeetan bezala, kanpotik egin dizkiguten hainbat opari. Esate baterako eta hundiena txupinazoarena, gainera iruindarrek emandakoa, esan nahi dut herritarrek haien bozkarekin, kasi 4.000 pertsonek bozkatu gintuzten txupinazoa bota alizateko, eta hori izan zen, pastelaren ginda, heldu zaizkigu beste batzu, Pamplonesa musika bandarekin ekainean egin genuen kontzertu emanaldi berezi hura. Orain abuztuan flamenko on fireren ere Josemi Carmona eta Pepe Abitxuela eta haien txalo jotzaileekin dantzatu alizateko aukera. Ametxetan nola imaginatzen duzun zerbait, holaxe izaten ari da urte hurrena. Egia da, gu dantza talde xume garela, ez garela hontaz biziz, gara profesionalak, eta gure ohiko jardunaz gain tokatzen ari zaigu aurten beste ekitaldi hauek ere prestatzea, eta batzutan lanpetuta, baina gero beste aldi batzuetan lasaixiago eta urte hurrena gozatzen, eta hortarako ere aukera eman digu urteak eta pozik. Txupinazoa aipatu duzu, nola bizi izan zenuten? Egun hori egia esan, ez dakit pixka lausotua dut, pentsatzen dut urduritasunaren gatik, edo, ez dakit, egun horretan izaten da txupinazoa pistaz gain, beste hainbat konpromezu bete beharra, eta jendea askorekin egon beharra, eta gero, balkoiko ateak ireki zirenean, hori, ez dakit, hitzez kontatzen alden, izugarrizko energi bat, igotzen zena, izugarrizko arrabotsa, gero seminario txeko balkoi batean ere dantzataldeko beste kide batzuk zeuden, haiek agurtu eta sentitu genuen oso hori azkenan esaten genuen txupinazoa ez genuela botatzen 3 pertsonek, baizik eta taldeak, eta uste dut haiek hor balkoian egoteak hori ekarri zuela edo idea hori bete genuen, eta gero oso egun ederra. Uste dute taldearen dako ere badela halako aitortza bat, eta gero uztailaren 7ko prozesioan ere jendearen maitasuna eta txaloak ibilbide guztian zehar, eta San Ferminak izan ziren oso ederrak. Laburtu beharko bagenu nola nik uste dut nik bizi izan ditudan San Ferminak ederrenak. Zenbat dantzarik osatzen dute taldea eta zenbat pertsona igaro dira dugunatik? Gaur egun, helduen dantza taldean egonen gara 50 bat dantzari. Orain urrian pasako dira beste 20 dantzari txikien taldetik handien taldera, beraz izanen gara parrasta bat, nola kudeatzen dugun hori, ongi etorria.
Eta zenbait jende pasa den dantza taldetik orotara, ez nuke jakinen kalkulatzen, baina milaka batzuk bai. Eta askotan, karrikatik paseatzen joan, eta igual iruindarak ez diren jendearekin, eta norbait agurtu, eta hau nor da, eta hau dantza taldekoa, eta beste izkina batean beste bat, eta hau ere dantza taldekoa. Orduan, hor badago gure dantza taldetik pasatako komunitatetxo bat ere bai, eta urte hurrenak balio izan du hain zuzen ere komunitate hori neurri batean trinkotzeko. Zuzendari bezala 22 urte daramatzazu eta dantzari bezala 30, ezta? Zer da zuretzat duguna? Bueno, bizitzaren parte handi bat egia esan. Hasieran sartzen zara dantza taldean ume zarela eta ez dakizu oso ongi non sartzen zaren, ez? Dakizu dantza egitea gustatzen zaizula, antza. Ez baituzu uzten, giro hori beti bizi izan dugu etxean oso present eta gogoratzen dut txikitan nire arrebarekin nola ibiltzen ginen Sud Fanfarraren diskoa jarri eta etxean hor erdi dantzan oraindik oso ongi jakin gabe, ez. Eta gero poliki esanen nuke dantza izan dela eta duguna ere modu batean halako pozoin bat, ez, harrapatu nauen pozoin bat eta ez dudana asmatu uzten. Nahi izan ez dudalako ere. Gero izan nuen lesio bat, duela urte batzuk, kasiko 20 urte, hor egon nintzen hilabete batzuz ezin dantzatu eta hor konturatu nintzen benetan, ze gaizki pasatzen ari nintzen ezin bainuen dantzatu, ez. Dantza da nire bizitzan gauza importante bat, ongi sentiarazten nauena da gozatzeko modu bat eta duguna da hori aurrera eramateko daukadan erramientarik edo biderik importanteena. Nola ikusten duzu duguna taldearen etorkizuna? Uste dut gazte hauek gero eta azkarago eta hobe ikasten dutela, baduzkagu zorionez oso dantzari onak, beraz, kantitatea batetik, kalitatea ere bai uste dut, eta behintzat urte batzuetan etorkizuna bermatua dugula. Uste dut taldeak ere azken urte hauetan egin duela bere nortasunean azpimarra bat, ez, eta hori, Iruñera begirako lan horretan, eta Iruñan txertatua egoteko erritual batzuk sortu, eta komunitatearen dako garrantzitsuak eta funtzioa duten dantzak sortuz, eta jendearen feedbackak ere esaten digu, egin dugun lan horrek baduela eragin bat jende horrengan. Neri tokatu izan zaizkit hori lehen esaten nuen bezala ziklo horren sakonak ere bizitzea eta pentsatzen dut helduko direla horiek ere noizbait. Saiatuko gara heldu daitezen albezain urrunen eta beranduen eta bitartean bideaz gozatzen saiatu. Eta amaitzeko, zenbateko garrantzia du euskarak duguna taldean? Guretako oso handia. Guretako euskal dantza eta guk egiten dugun dantza da gure gorputz hizkuntza. Eta badugu ahozko hizkuntz bat oso lotua dagoena gorputz hizkuntz horrekin, ez? Gure dantzen urratsak, dantzen izenak, ohituraz ere nola transmititu izan diren dantza horiek, hori neurri handi batean izan da euskaraz. Batek aurrera egiteko besteak ere asko laguntzen duela eta asko aportatu dezakela eta horregatik duela urte batzuetatik ona gure dantza taldearen jarduna behintzat ensaioetan eta kalera begira albezein beste behintzat. Euskeraz egiten saiatzen gara, ikusten dugulako hiri honetan dauzkagun hizkuntzen artean dela pixka bat ahulena, ez? Eta orduan behar duela indar bat eta azkenean euskeraz dakigunok egin behar dugula indar hori, ez? Eta gero gainera indarra egiten duzunean, momentu batean indar egiteari uzten dio eta hori izaten da gauza natural bat, ez? Bilakatzen da gauza natural batean, orduan nik momentu honetan ez ditut ikusten bata bestea gabe, euskal dantza euskerari gabe eta aldrebes, eta gure taldean behintzat momentu honetan hola ari gara lanean. Mila esker Aritz gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Mila esker zuei.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.